Harrotasuna borroka, aldarrikapena eta espazioen okupazioa izan zen eta izaten jarraitzen du. Antikapitalista, antifaschista eta transfeminista da. Klasez, araindiko borroka antolatu baten alde. Gaur ekartzen dela memorian, da 1979an, Estomenez egindako matxinadak, non travesti, putak eta bar, eta bar disidentziek poliziaren indarkerien aurrean antolatu gintzean, eta gaur eguna da hau memorian ekartzeko, pizkatxo bat. Sexu askatasunaren aldeko, eguna da gaur ere, eta zentzu honetan ere Nafarroan ospatu zen lehenengo manifestalde izan zen 1979an, berez ororetan transbesti bat hil zutelako, Francis, eta horrek piztu zuen pizkatxo bat Euskal Herrian harrotasunaren inguruko pizta da hori, ez? Bai, hori da, eta horten adibidez jarri nahi dugu fokoa nolabait ere instituzional nola empoderatzen diren edo erabiltzen dituzten nolabait gure askatasunak bere agenda politikoak nolabait garbitzeko eta ere jarri nahi dugu aurten ere fokoa nolabait Iruña herriko nolabait ere hiri guztietan nolabait ari diren gentrifikazio mugimenduak eragozten. Eta bai, zentzu berean ere, aurten ere ikusten dugu daola Iruña herrian eta estatu mailan eta era globalizatu batean ere kriston nola erreakzionario bat eta transfeministotik ere zabaldu nahi dugu. Feministak deitzen dieten horiek zabaltzen nahi dian diskurtso transfobeen, transfoboek zer ekartzen duten, pertsona transen bizitzetara ere. Iruña herrian ere, Nafarroan gertatutako Bida Nuevasen inguruko zentroan ikusi duguna, ere helarazten dugu, horrelako indarkeriek ez gaituztela bakarrik pertsona sexu genero disidentzietara atrabesatzen, baizik eta sistematikoa den zerbait dela, estrukturala dana, eta indarkeria desberdinak ere atrabesatzen gaituztela. Eta aldi berean Euskal Udalekuetan gertatu den manipulazioa eta horren inguruan, zabaldu egin diren diskurtso transfobo eta esentzialistak ere, salatu nahi genituen eta Euskal Udalekuko kideei babesa ere ematea. Gora, borroka, transfibollo marica! Gora, borroka, transfeminista! Borroka, transfibollo